Kaixo, Sara Miguelez naz eta gaur aeroyoga inguruan hitz egingo dizuet. Bale, zer da aeroyoga, Sara? Aeroyoga da yoga disiplina bat, eta nintzen dena kolumpixuakin, oialakin. Da praktika bat, yogan oso antzerakoa, baina kolumpixuai esker lortzen dozu beste postura batzutara heltzen, eta sakontzen apurtxo bat gehiago. Hori da, yoga eta aerojogaren arteko ezberdintasuna, ez? Hori da. Bat gauzela zintzilikatuta, bestia lurrian. Baina dauz ariketa batzuk errepikatzen dianak. Bai. Aerojogak dauko jogan estruktura antzerako bat. Azten gara beti konektatzen gorputzakin, meditazio txiki batekin, gero ja mugimendura juten gare suabe lurretik, eta gero ja azten gara altzatzen kolumpixora jueteko. Eta hor ja, inleikie eguzkiaren agurreko posturak edo gerlariak, baina kolumpixuaz. Bai. Ze onura ditu? Hau da, hau praktikatzen hasita, ze igarriko dugu gure gorputzean? Batez askatzen dozula pila bat, bizkarreko tentzinuak, sorbaldak, lepua, masaiezurra, buruz bera egotian, gravitatea esker zenan juten zaren askatzen hor, da pasadat, hori zelan, ze onura garrixa dan. Eta gero odol zirkulazioarako be oso ona da. Zintzilik egoterakoan, hori. Eta indarra behar dela. Goioz poliki lantzen indarra, oso modu sutil batian, baina hor da. Ez zabitzea flexioak itxen eta, baina indarra hor da, konstante. Altzatzeko, aktibatzen beti zentrua, abdominala, bai. Pentsatzen dut edonork egin aldauela hau, baina malgua izatea, flexibilia izatea, biharrezkoa da. Irudikatuta kolumpixo horren gainean ze ariketa egin alditu zuen? Beti pentsau izan da hori, ez? Yoga itxeko, yoga lurreko eta bai aereo behar dela malgua izatea, eta ez da holan. Eta gaitxa yoga egokitu lehike edo zein korpuskerai eta pertsonai. Horrek ez gaitu mugatzen. Eta beti ez, leikezu posturak dauko aukera ezberdinak, eta zu heldu zeike, kun zeike, zu eroso sentitzen zaren postura horretara. Norbere ezaugarrixetara egokitu leike orduan, ez? Hori da, bai. Hori da, egokitzen da zure beharretara eta zu eroso egotera. Ze hemen dituzu, sortzeko talde bat dakotzut esan duzu, perfil ezberdinetako eta gorpuzkera ezberdinetako jentia dauela, ez? Hori da, bai, eta hor ikusten dago bakoitzak ez, nora heldu eta errespetatzea. Zure gorputza, zure ritmoa, eta poliki jungo zara ikusten hor evoluzioa. Eta egartzen da, ez, esan duzu lehen, behin kolumpixoan hasita, pikemate regularra izan ezkero, igartzen da, ez? Ze, klaro, hor ariketak itxia, beldurra eta ikarabe zorraraziko dau. Bai, guztiz. Guztiz, hasieran zintzilikatzean ez da danontzako erosua. Hor sortzen da beldur puntu bat, konfiantza behar da, ez da gertatzen ez, guztiz engantxauta soialera, baina bai, lehengoko egunian emun laike beldurra apurtxo bat, inseguridadia eta ja, 3 saio inoztien konturatzen zara, ez dela gertatzen ez, eta hor guztiz askatzen dozu, usten zara, eta hori da politxena, evoluzio hori, eta ikustiak gai zarela. Askotan ikusten dugu irudi honek, Instagramen edo hori telebistan,
jendia zintzilik eta esate duzu, hau nik ezin dotein, baina bai aldozu, ze ez da bier ezer, berez isa, ez duzu bier injarra, ez duzu, da konfiantza eta... Eta gorputzeko, ulertzen dut, gorputzeko atal guztixak lantzen diala, ez? Modu sutil batian, zuk esandako moduan. Bai. Hasieran lurretik hasten gara, beraz, hankak indartzen dituzu, besuak be kulunpixuakin edo estribuak be jartzen die kulunpixotan eta hor be injarra, denpora guztian yogan zentrua muladara aktibetia oso praktikako zer oso esanguratsua da eta bai, lantzen da dana. Zu jogan hasi zinen, eta gero hau ezagutu zeben, Eibarren, probatzi erabaki zeben, eta guzta bizatzu. Hori da, nila lurreko yoga praktikatzen nauen aspalditxik, baina erakartzen ninduen pila bat zintzilikatzianak eta banek isen Eibarren zauela eskola bat, garua, eta bertara jun nintzen, bai, eta han ikusi nauen, hori niretako zala, eta erabaki nauen ona ekartzia. Bai, esan behar dugu, aerojogak eta goial akrobasiak ez dago zer ikusirik. Ez. Naiz eta bisak izan, zintzilikatuta, hemen kolunpixo bat, bestiakin oialak, baina ez dago zer ikusirik. Ez gainera, distantzia guztiz ezberdina da, hemendik gertuaz lurretik, eta ez gabitz zer akrobatikoa egiten. Denpora guztien azkenian, jogan izaera daukuta da konektatzia, akrobazioan konektatuko dozu zure gorputzakin ez, baina da gehiago kontemplatibo, postura horretan zintzilik eta esploratzen hori, eta ikusten zer gertatzen da, nesteran juten zelan poliki askatzen. Bai dauko bere retuak ez, ikastia postura bat eta heltzia puntu horretara, baina ez da hori helburua. Edonorendako, orduan, edonor etorri leike. Bai. Benadien guztietako jentia dauko eta bai, ez dago arazorik, benetan. Saioa bukatzen danean, ze gorputzekin? Guzti zolte. Eta pasada bazelan, ze aske sentitzen zaren. Ze lusatzen dozuna kulunpixuakin, ez dozu lortzen beste inun. Kolunpixo bakarrik erabiltzen duzue? Bai. Kolunpixo bat, hasieran lurrian batzuk eta gero ja bai, kolunpixo eta kolunpixoan jartzen die tira batzuk, batzutan beste postura batzuk itxeko dela, zintzilikatzen dien estribo batzuk, hankak eta eskuak ipintzeko, baina listo, bai. Bueno, eskerrik asko, hau dana kontatziarren, eta oin ikusiko dugu, zer dan aeroyoga, zure eskutik? Eskerrik asko zuei.